Su artifizialen webgunea. Sanferminetako su artifizialen nazioarteko 22. lehiaketa. Ziudadela. Gaueko 11:00. Uztailaren 6-tik 14-ra, Ziudadelatik jaurtiko dira Sanferminetako su artifizialen nazioarteko 22. lehiaketan parte hartzen duten su artifizialen bildumak. Egile suak. Epaimahai tekniko batek aukeratuko ditu 2023ko Sanferminetako su artifizialen 3 bildumarik onenak, eta ikusleek herri bozketa batean parte hartu ahalko dute egun bakoitzean jaurtitakoak baloratzeko. www.sanferminespamplona.es webgunearen bidez edo aurrez aurre Kondestable Zibiboxean, Turismo Bulegoan eta Hiper Eroskin. Herri bozketan parte hartzen dutenen artean sari zozketa bat eginen da. Uztailak 6, osteguna. Palacios de Fantasia, fantasiazko jauregiak. Diseinatzailea Juan García Estellés. Su etxea Fuegos Artificiales del Mediterráneo, España. Uztailak 7, ostirala. Furia, haserraldia. Diseinatzailea Daniel Tamarit Olmos. Tamarit su etxea, España. Uztailak 8, larunbata. Zumárraga. Diseinatzailea José Torrecillas Pérez. Valenciana su etxea, España. Uztailak 9, igandea. Elegantz, dotorezia. Diseinatzailea Delphine Giraud. Fiels en Fête su etxea, Frantzia. Uztailak 10, astelena. Madre Mayantigo. Mayantigo ama. Diseinatzailea Ramón Martel Martel. San Miguel su etxea, España. Uztailak 11, asteartea. Noite meiga. Gau sorgina. Diseinatzailea Arturo Penide Ayer. Penide su etxea, España. Uztailak 12, asteazkena. Tradizione napoletana. Tradizio napolitarra. Diseinatzailea Antonio Lieto. Su etxea Fireworks Hugo Lieto Events, Italia. Uztailak 13, osteguna. Dibujantes y coloristas. Marrazkilari eta koloretsuak. Diseinatzailea Paco Sancho Ferrer. Su etxea, España. Uztailak 14, ostirala. Seasons in Fire, urtaroak zuen bidez. Diseinatzailea Tim Hanning. Su etxea Pyrogeny Feuerwerk, GmbH, Alemania.